Argazki atera utzue, eldukeran, untxemen papelak bete eta bete sabiz? Bai. Ze eskatuten daurie ba? Dana, hobik, idolo... Zaintzut dia zure hobiek? Bueno, hala, bizikletan, de vez en cuando, buelta txue eta patxanga txue hala futbola. Ze gaitik hartu behar zaitu ezu? Bueno, ba, potro handiak dituelako eta nik emango duelako garrandia. Zeu? Lagun badeko dalako minbizagaz, da esan utxon apuntatuko nintzela, da beragatik natorona eta da beragatik zaiatuko nazira basten. Josu deitzen da beragatik ingo dut. Zu bat bialdu guratza zu Josuri hemendik? Bai, bueno, Bartzelan dago, hasik ez dakit ikusiko nahue, baina haupa Josu animo eta beti zugaz. Haupa Josu. Eta zer, kanteu eta behin behar iziten dozu ez? Kanteu jantzan... Bai, pero... Ingo zuala? Bai, pero ez dakit zon dino zer kanta. Ez teko zu pentzaute hon dino? Zon dino ez. Eba da, ba, untxeatuan joan behako zu gora, eh? Bai, pero bueno. Ze, improvizeu ingozu? Bai, zeu zer akorate manai eta kanta bi edo lau segundu eta listo. Bailando, bailando... Si, vamos, si lo más. Bailando, bailando... Se kaze bailando, bailando, pero... Me paso el día bailando... No, esa es otra. ¡Vamos, poder mío! Un niño coge y dice, se tira un pie y dice, mamá, mamá, dice, los pedos pesan. Dice, no, dice, antes me he cagao. Un buen bermeano, es una de la costa, la dice Bermioko portuga, goizeko bizetan... Zen... Espérate... Ordu bizetan. Ordu bizetan. Y dice... Porque lo he visto yo... Ya no sé... Eso... Kastinatan sartu gara, barrura ino ganera, zelan doa dana? Ondo. Bai, jende kurioso ikusi dugu, zuke ikusi dezu eta ondo pasatzen egia. Jende majoa dator. Momentuz, bueno, ikusten ari gara gazai doala, ez? Horrek urtean baino lasaiago, ez dakit jendea bildurtu indan, aurtengo programarekin, edo zalantza horrekin gabiltza, komentatzen gabiltza hori, baino ez dakit, jende animatu nahiko genuke, ze ez dago arazo horik, ez? Igual pasaren urteko txiripa, edo ez dakit, horro janean jendea sartu dala zer barik, eta taparrabos bategaz, eta igual horregatik izango zen, ez dakit, baina, hemen gauz, itxarote. Bueno, guk hemen ikusi dugu prest jendea bilusteko eta dena, eh? Osea, ez dakit nik hori izango dan, eh? Bai, Bermeoko jendea bai bintzat, azkeneko Bermeoko bazan, eta pixka tokea zaukan horrek. Bermeoko aizea edo. Mini artean bilusteko, ez, ez, bere bizitza, euren bizitza kontatzeko, ez dinoto lan... Ez, ez, bilusteko, tal cual, ia hemen bilustu jaku, osea, que... Bai, ez da beharrezkoa, ez, argi gelditu dadila, ez dala inor bilustu behar. Ez, bueno, prinsipioz ez. Ja, igual bat amat fitxauta egongo da, laser. Bete, bete, egunero, bakotxa badekoz bere euren amarra amabi, eta gero defendatu behar da bestelan kiren artean, eta, bueno, bauk aguz ja gure kinielak eginda, paska gero aldatzen da, pilo bat, eh. Eta zuetzea animatzen? Uste hoten nik ez teko dala perfila konkistadorrera joatekoa, eh? Zatik ez ba. Ba, kirolaria nien az. Bueno... Komartziala zara zu. Bai. Ordo noituta zauzola gauzak saltzen. Bai, eta itxe egiten... Eta ze gaitik hartu behar zaitu ezu? Ba, ni jo... A ber, zer gati, a ber... Txoen, eh? Pentsatu, pentsatu. Ahí está el tiburón, ahí está el tiburón, se la llevó el tiburón, el tiburón. Espektakulo pixka bat emonaldot eta... Abai, zelan? Eh? Zelan emonaldo zu espektakuloa? Soy un truan, soy un señor, algo bohemio y soñador. Bihar ere hemen egongo dira oraindik egun osoan castingak egiten, beraz, animatu zaitezte batez ere neskak gutxi etorri zaretetan nik ere pentsatuko dut, eh? Bilbotik, Maialen Egile Horre Euskal Herria zuzenean.